Kimikaren irakaskuntza beti izan da oso teorikoa, nolabait edukiak eman bai, baina horien erabilgarritasuna da askotan faltan botatzen dena, eta horixe da gure helburua, ikusteak kimikan ikasten diren gauza horiek zertarako balio duten, eta benetan erabiltzeko moduko adibideak jartzea. Horritz egiten duguna da, kimika ez da ikasten bakarrik etapa bakar batean, lehen hezkuntzan edo DBH-en edo batxilergoan, baizik eta bizitza osoan zehar ematen den ikaskuntza bada txiki-txikitatik, batxilergoraino, unibertsitateraino eta baita bizitza guztian zehar jarraitzen dugu kimika ikasten eta beraz irakasteko unean ere etapa guztiak hartu behar dira kontuan. Kimika nolabait oso irakasgai oinarrizkoa da, arlo espezifiko askorekin loturak dituena eta zientziaren oinarrian kokatu daiteken arloa da. Horrexegatik oso garrantzitsua da kimika fisikarekin batera zientzia bere orokortasunean ulertzeko. Hori da askotan eguneroko hizkuntzan edo bizitzan kimika beti zentzu negatiboarekin erabiltzen da eta hori ez da horrela, kimikak gauza onak eta txarrak izan ditzake eta jakin behar du hori bereizten eta ikusten kimika nola gozatu daiteken. Hor batez ere ikusi nahi dugu kimikak zein unetan dituen loturak beste arlo batzuekin. Izan daiteke matematikarekin, izan daiteke teknologiarekin, baina baita izan daiteke beste zehargai batzuekin. Adibidez, kimikak zer ikusi duen genero ikuspegiarekin edota gizartearen ongizatearekin. Hor badago asko lantzeko eta STEAM ikuspegiak ematen digu begirada global hori. Kimikak edo kimikaren irakaskuntzaren erronkarik handienetako bada testuinguruan edo errealitatean kokatutako kimika bat irakastea. Ikasleentzat benetan erabilgarria izango dena, gozagarria eta gustagarria haientzat. Honen helburu nagusia da etapa desberdinetako irakasleek parte hartzea, etapa desberdinetan egiten dena guztiok ezagutzea, ekarpenak ikustea eta aldela hortik zerbait ikasi norberak bere etapa edo norbere arloan aplikatzeko, horixe da helburua.